gertatzen zaizu, Marikalambre? Udalekuak! Ja, txanda hartu beharko dugula! Irrien Lagunen udalekua! Bai, zeraine! Aurten ere, primeran pasatuko dugu! Ekainaren 29tik uztailaren 6 bitarte! Irrien Lagunen udalekuak! Badakizu, etorri gurekin, ongi pasako dugu! Maite dut itxas debekatuen xarma, sirenen kantu tristeken bihotza. Izen eman ezazu lehen bailen, eta etorri gurekin udako ekintza zoragarrietaz gozatzera! Ederreke pasako dugu, 1000 abentura biziko ditugu! Saia, ene itzuleraren zainoz naskarik egon ezaren. Akordeoi melodia, taberna galdu bat